Hezkuntza kontseilari jauntxi taburgarri Jose Luis Mendoza, egunon. Kaixo, egunon. Zemoz gara? Primeran beti hemen batez ere. Bai. Nola etorri gara, autoofizialean edo nola? Bai, kotxe ofizialean, zeren hori da oberena lekurik aurkitzeko, eta, oklokian etortzeko. Nola funtzionatzen du, autoofizialena, prentsan irakurri genuen hor irizpide aldaketa batzuk izan direla? Bai, zeren, ni ailegatu orduko, diputazioan sartzean nintzelarek eta horbildu zitzaidan gizon bat, esan ez kaixo egunon, ni zure txoferra naiz, eta hau da zure kotxea. Eta justu arratzaldeko egun beren arratzaldeko sesoian erabaki genuen, bai ez bizkarzainik, ez kotxe norberaren kotxea izatea, bai kotxe ofizial, bai, hori behar duzunean ona etortzeko esatera. Gaur konparaziora lan kontu bat zen. Hori beti, zera personaletan, ez dutugu hori, orain arte behintzat zegoen moduan hori, norberaren bere kotxea, bere txoferra, bere bizkarzainak eta zabiek. Eta txoferrak goizeko 3 dantzan afari bat uki duzulako konparazioa, ez da? Ez dakit. Horrelakoak denok ikusi ditugu, esan dute. Ez gainera gu oso mortalak eta normalak garen ez gero, normalean bazkaria bulegoan bertan egiten dugu denbora aurrezteko. Dena dela, zaitu gonbidatu auto ez mintzatzeko, baizik eta hezkuntzaz hitz egiteko. Aste batzuk igaro dira, karguaz, hezkuntza kontseilari karguaz jabetu zinenetik, karguari neurri hartu aldi dugu. Karguari nik uste dut, behintzat, egunero, esnatzen naizenean, pensatu batzutan prestatzen ari naiz institutuko gauzak eta gero konturaten naiz beste instituto batean nagoela. Beste leku batera joan behar duzula. Bai, ez, baina, jabetzea behintzat ni gure departamentuan, zai izan da jagabonetarako jabetzen nahi zela, zeren, azken finean ez da bakarri 9,000 langile gaudela, baizik eta, eraikinean bertan, hor, Santo Domingo aldapan, ez dakit 200 edo, eta, lehendabiziko egunetan egin genuena izan zen, eraikinea pasatzea, eskerrak, jende gehiena oporretan zegoela, eta, jendea agurtzen eta ikusten non zeiren personak eta zertan eta fisikoki. Eta, hori beste erronka bat izanen dela, ez dakit, irizpide, ez dakit, logiko bat jartzea, zen ematen duela, zuzendaritzak, leku ezberdinetan daudela, nahazten direla langilea leku batetik eta beste zuzendaritzak, eta, guain, ikasturte hasiera pasata, ez dakit, razionaltasun bat emateko eraikinari, batez ere hori, jende, departamentu berekoak edo gutxienez zerbitzu berekoak elkarrekin egoteko. Nerabea gobernatzea institutuan ez da erraza izanen, polemikak kudeatzea kontseilari bezala, ez dut uste ere erraza izanen denik izan ere, zureren erabakietako bat izan zen Juan Ramon Elortz jauna zuzendari nagusi izendatzea, eta horrexek eragin zuen lehen polemika. Elortz ikuskaritzako burua izan zen aurreko gobernuarekin, eta Steilas, Lab eta ELA sindikatuek bere izendapena ez dute begionez ikusi. Zer erantzunen zenieke? Ni bi zuzendari nagusiak ditut, bata da Juan Ramon Elortz, eta hasteko, ni Juan Ramon Elortz aspaldiko partez ezagutzen dut. Elkarrekin ez ginen egon, baina bera ere hizkuntza politikan egon zen joan den mendean, lehendakaritzan ginenarik, eta, nik bere ibilbidea ikusi dut, baita ere, ez dakit, zerbitzu buru hori ikuskaritzako zerbitzu buru gisa, eta nik berarengan beti izan dut konfidantza personal bat, eta hori izan da nik behar nuela alde batetikan barruko egoera eta banaketa eta historiala ezagutzeko persona bat, eta nik uste nuen, eta uste dut, jarritzen du pentsatzen, Juan Ramon Elortz egokiena zela, eta horregatik izendatu nuen. Baina ulertze dituzu kritikak sindikatuenak, aurreko gobernuan ikuskaritzako burua izan zen, testuliburuen kontura besteak beste, ikuskaritzarekin arazoak eta polemikak izan ziren. Ez, baina ni, eske justu nik, eta gainera, beste lagun batzuekin, beste hori, anonimo batzuk baita, baina behintzat izena bizenekin, halako gauzaren inguruan, informatu ninduten, eta ni berarekin egon nintzen hizketan zera horiek argitzen, da, klaro, gauza bat da,
zen gero komentatuko dizut, beste erabaki kontrako erabaki bat, pues hor daukan zu ikuskari buru balima zaude, zure konsillariak agintzen balima dizu arakatzea testu liburuetan pues zer gertatzen den, pues zuk egiten duzu lan hori, edo beste dozin lan moduan. Beste gauza bat da, zure lana aratago joaten balima zara, eta gertatu zitzaidan beste izendapen batekin, nik uste teknikoki oso persona egokia zela lan hori egiteko, baina gero, pues hau bezala, pues hori esan ziaten, pues beste hainbat lekutan, egoretan, bere lana zaratago komisario politiko baten egin zitula, eta hainbat langile mehatxatuz, pues greba egiteko eta hori, eta nik erran, behitu teknikoki, zu oso ongi funtatzen zu, baina nire konfiantza galdu duzu. Hori gerta daiteke, bai, nire beste... daiteke nortzen pertsona hori? Ez. Nengoen baina galdetu behar nuen. Vale. Zeren, bere ja ez dago, eta nik uste du, pues, bere bizitza funtzionario jarratzen du izaten, gobernuan lan egiten dut, zeren plaza bazuela. Finkoa du. Bai, eta horregatik. Eta orokorki, eta beti nik onartzen dut, ni okertzen baldin manaiz, nire izendapenekin, erantzunkintzun politikoa, pues nirea da. Eta ni okertzen baldin manaiz, pues lehendakaria badu erantzungizuna nik entzeko, ni beti errepikatzen du, ni irakaslea naizela eta konsilleria nago, punto. Ez dakit noiz arte, eta, pues, kargu politikoa garela. Baina orokorkin ikuste dut, konfiantzo behar dugula, eta nik egiaztatzen dut Hezkuntza Departamentuan, pues, oso profesionalak ditugula, eta azken finean, pues, ezin da gerta hemen, 19. mendean gertatzen zen Espainian, ez? Cánovas del Castillo irabazten zituela, eta, bertzeak kendu, eta alderantziz, horrela, nik uste dut, bermatu behar dugula, pues, ez dakit, gobernuko langile talde sendo eta profesionala, politika ez egiteko baizik eta gobernuak agintzen edo bermatzen dituen politikak aurrera eman izateko, eta horrela, pues, nik uste dut, ni erabat kontent nago ditudan funtzionarioekin orokorrean. Bigarren polemika pairekin heldu zen, ingelesezko ereduarekin. Hor, nolabait ere, zure adierazpen publikoetan eta esan duzuna izan da, iritsi zinela departamendura, arestian esan duzun bezala, bueltaska bat egin zenula, jendean ontzegoen eta ikusteko, eta tiraderak zabaldu, ordenagailuak piztut, hor pairen inguruko bideragarritasun eta ezarpen plangintzarik etzen topatu. Asuntua da, eta ni, sarritan komentatu dut, 2005-2006ko ikasturtea hasten dela otsailean matrikulazioarekin, tarteka segun eta zen nolako tartean, eta iaia bukatzen dela, nahiko bermatua dagoela kainaren bukaeran izendapenekin, hau da, ikastetxe guztie badute klaustro gehiena batez ere, eta gainera ordutegiak eta hori, eta orduan ja, orain hasi berri den ikasturtea antolatua zegoela. Eta, nik uste du kalte handia sortuko zuela, alako moratoria bat egitea, zen horrek hankaz gora jartzen du ikasturtea hasieran, pues, 100 piko ikastetxetan. Orduan hori da bata, orduan badaukagula nahitan nire ustez, ikasturte honetan, aukera baldin badago, ebaluaketa bat egiteko pairen inguruan, pues, zigazki eta neurriak hartzeko datorren ikasturterako, pues ez da ezer gertatu behar. Teorikoki, hasiera batean oso zaila izango litzateke. Baina ikusten ari garen, nola indarrean jarri den ikastetxetan pairen inguruko, eskaintzak eta zera horiek, eta pentsatzen dugu, posibilitzakela, edo hori gure nahia eta bete behar izan behar dela ikasturte honen zehar, pairen inguruko ebalazioa egitea, parlamentuari eskintzea, eta baita ere sindikatuai eta eragile sozial guztiei, ikastetxein baita. Hezkuntza komunitateari. Bai, eta... Baina aurretik ez zegoen egin da, halakorik.
Bueno, behintzat, gu orain arte ez dugu aurkitu paperak bakarrik ikusi ditugu foro aginduak, pues hori, ezartzen denean, eta gero ze bete behar dira, gerta daiteke, pues hori, agiriren bat ikusteak, eta zenen, bueno, gure izanen da, erabaki bat hartu baino leno, behintzat, ikuskari aldetikan, pues hori ikustea ikastetxez nola egin den asuntua, zen, claro, asuntua da, baldin bada, gobernuak esaten baldin badu, indarrean jarriko dugula, pai, edo zintokidan, zuk eskatu eta punto. Baina, claro, gero, bideragarritasun plana ez baldin badago, oinarri pedagogikorik ez baldin bazu, ikastetxe bakoitza. Eta ez dago? Orain arte behintzat ez. Orduan eta susmoa da hori existitzen ez dela, zen ikusten dugula gainetik, osea hori bermatu gabe, zen horretarako behar ditugu ikastetxeko txostenak eta ikuskarien txostenak ikastetxe, pentsatzen dugula, bakarrik hori izendapenak egin dituztela, eta gero, ikastetxe bakoitzak ahal zuena edo nahi zuena edo ez dakit dena indarren jarri dutela. Ze gertatzen da? Bueno, horrek alde positiboa izango litzake eta errespetatzen duzula ikastetxenen autonomia. Hori ez da autonomia. Hori da, norbera bere taifa antolatzea kontutan izanik gainera batzutan etorri berriak ziren irakasleak urrengo ikasurtean ez zirela egongo ikastetxe horretan eta ala nola nora ezean kasu batzuetan, beste batzuetan nahiko ongi funtzionatu dutela eta gero badago beste mapa ikusita gero ikusten dugula nun garatu diren pai ikastetxeko gehienak, eta, klaro, ez da gauza bera, Iruña edo Iruñerria batean, edo eremu euskaldunean, edo herriberako etorkin pilo dagoen herri batean, zeren, berezitasun batzu izan behar direla, ezin duzu aplikatu modu berean leku guztietan. Bai. Horrekon gogora ekartzait Iruñerria aipatu duzu, eta kasualidadearen handia, hazkunde demografikorik handiena duten bi eremuetan, Bustintxurien eta Sarrigurenen pai ezarri zuten, eta beste aukerarik ez zuten eman. Balirudike eredua baztertzeko nolabaiteko nahia bazegoela horretan, eta zuk zeuk esan duzu hori, ez da? Pai asmatu zutela, edo martxan jarri dutela, hori baztertzeko berresten duzu? Bai, zen, ni, bideo hori YouTubeen dago, nun Yolanda Bartzina presidente horiak nik uste dut 13 televisión adiazten zuela espreski ezula ezaten hori da nik ondorio ezaten dudana bere esanetan, baina ala ere gu tira aldekoa garela, baina ez izena bati, gazteraz da tratamiento integrado de lenguas eta justu pairekin hori ez da lortzen. Hau da, eta errazago litzake, behintzat teoriz, edo zein ikasereduan, ze azken fina, ni behin eta berriro errepikatzen dut. Hemen ikasteko eredua direla G, A, D eta B sortze baldin bada, ez? Pai da, hizkuntza ikasketarako modu bat, British dagoen moduan, edo til zegoen beste hainbat lekutan. Orduan, nik uste dut, hobe dela eskaintzea komunitate guztiari zen. Claro, pai deroarekin zaila da ustartzeko, zen orduak konkretuak direla. Inmersio eredu aldi berean oso zaila da. Eske pai gainera ez da inmersio eredu bat. Eske hortan dago beste da. Pai gazeraz da programa de aprendizaje en inglés, ez de inglés. Eta, pedagogikoki, nik ez da baidatu nahi dut baita ere, eta horretarako elkartzen gara mailarekin, hezkuntza maila eta baita ere indartu nahi dut, eta gero agian hitz egin dugu, eskola kontseiluarekin, ez dakit, zer egin gehiago, emain nahi dioz, azken finean eskola kontseilua isladatu behar dela, Nafarroko gizartea, eta ez da bakarrik, ez dakit, erakunde konsultiboa, ni iretzako eragile izan behar dela, eta akordiotan ere, egin nahi dugu, bultzatu, eta nik uste gainera itaretxarte oso persona egokia dela lan hori egiteko, eta horrela, ahalik eta azkarri izendatu genuen, justu ja lanean azteko. Ez gara desbideratuko horretara, gero aipatuko dugu, jakina, baina eredukin ari ginen, aipatu duzu, ikasturte honetan aldaketarik egiterik ez, baina aurrerantzean,
ea ongi ulertu dudan edo ulertu dugun asmoa dela ezpai, baizik eta tilantzeko zerbait egitea eta ikastetxe bakoitzak eukitzea baina ez da egokitzeko modu batean edo bestean bere ez da izenaren asuntua da hori bermatu behar dugula eta hezkuntza komunitate osoak parte hartu behar duela diseinu horretan. Orduan, ziberazki, noski, hezkuntza departamentutik eskainiko dugu proposamen bat, eta, bueno, edo zintokitan, eta bai ikastetxetan, zeren nik uste dut, eta honetaz oso gutxi hitz egin da, baina nik uste dut, mugarria edo oinarria izan behar dela ikastetxen autonomia ez dakit berreskuratzea edo berrindartzea. Alor horretan aipa genezake, aitzindari izan zirela ingelesaren ezarpenean eta beste tratamendu batean, hain zuzen ere, D-ereduko ikastetxe publikoak. Horregatik diot, eske beren autonomia horretatik, justu hori udal ikastola izan dako horietan eta aitzindari izan ziren. Tiro horretan nahiko ondo zegoela ustartuta, zen hori tratamiento integrado de lengua zen, hau da, eta ez zegoela inungo problemari D-eredutan ingelera indartzeko programa bat egitea. Bueno, denboraldetik larri gabiltza beraz aurrera eginen dugu, paia aipatu dugu, D-eredua oraindik ez biztan da, hemen ere aldaketa egitea zaila zela, ikasturte astear zeneukaten honetan baina ze berrikuntza aipatzen aldugu D-ereduari dagokionez ikasturte berrian, abarzuza? Abarzuza bai zen, oso erraza zela, bueno, hor bi irakasle daude, bata D-eredukoa, bueno, habilitazioa dela, eta bertzea jubilatzea zegoela, jubilatu da, eta orduan bigarrena, pues hori, euskarazko profilarekin atera dugu, eta martxan jartzeko. Gero beste linearik ez da zabalduko. Ez, baina beste eskara batzu egon direla, baina justu pues ez zirela betetzen, pues bete behar ziren baldintzak, edo beste kasu batzuetan zen, hori banan aztertu behar direla, osea ez da onartzen dugula multzoa, baizik eta banan, eta orduan beste batzuetan gertatzen zira, pues bueno, problematikoa zela, orokorrean gehienak hori landa ikastetzea zirela, orduan, claro, oso ikaste kopuru eskasakoarekin. Datorren ikasturtera begira, lerro gehiago zabaltzeko asmorik, aski da horretarako parlamentuak iragallegealdian D-ereduaren zabalkundeari eman zion baimena edo bultzada edo euskararen legea aldatzea ezinbestekoa da. Bueno, gobernu akordioetan ez da bai datzeke dago, legearen aldaketa, baina bai dagoela, eskola publikoaren aldeko apostuak, eta, D-ereduan ez bakarrik orain, ezartzea, indarren jartzea, baizik eta baita ere, orain arte esaterako ikastola batzuen kasuan, izan dituzela aintzindariak izan direla, eta horren inguruan, baita ere ez dakit kalte ordaintza egokia denik. Galdera da, ez da zer gertatuko den, euskararen legearen araberako eremuz euskaldun horretan halako lan garrantzitsua egin duten. Bueno, nik uste dut, esaterako Iruñeko ikastola udal ikastolekin gertatu dena, izan direla, orain direla, ikastetxe publikoa. Publifikazio bat gertatu zen. Bueno, gerta daiteke, hori da, ikastolen eskuetan, sartea zer nahi duten. Aukera bintzat ematea. Aukera, federazioa moduan, haie proposamena egin behar dizkute edo, gu publifikatu nahi. Hala ere, bietan, edo zein kasutan ere, izango direla, lehendabiziko gobernuaren errekonozimendua zer lako lanak egin dituzten, eta gero, bete beharrei, banan, aurre egitea, eta, erantzun bat ematea. Entzule batek deitu du galdetzeko, etzaio nunbait argi geratu, Abarzuzan eta Lezaunen D-eredua jarri da, jarraipena izanen du? Bai, ez da, hori erantzuna eman duzu. Ez, Abarzuzan, bai, nik uste du Lezaunen ez dagoela. Lezaunen ez dagoela. Ez, nik uste du garraiatua direla, ez dakita Elizarrara joaten direna, baina ni dakidanez zuzendari nagusiek ere, hori, aztertu dituzte ikuskariekin batera, eta, claro, zeren guk ere legea bete behar dugula, eta salbuespen aldiren neurrian bai egiten direla, baina behintzat nik dakidanez gaur egun ezin izan dela beste ikastetxe batean D-eredua jartzea. Horrek ez du erren nahi, eta, orain astirik izan duela,
demagun eskola batean pues ez dira betetzen aur minimo kopuru minimoa bueno, pues ikustea zenolako, zeren claro, gure aposturen bat baita ere da hori landa eskolakoei bere ez dakit errekonozitzea ez dela bakarrik zera ezitzaile edo edukatibo bat batzuten dela ardatz bat bizirauteko landa ere muaren garapenerako bueno, polemikak aipatzen ari ginen arestian lomzek polemika latza era egin du bueno, ikasturte honetan praktikoki zein ondorio ukiko du, horre aipatzen da 6. mailan azterketa egin beharko dela, ez? Bai, hori nahita zeren gu beti esaten dugula gobernu honetan gauza guztiak egingo ditugula bi bermerekin bata zenen dela juridikoa zera salsa juridikoetan sartzeko eta bertzea da ekonomikoa. Orduan, bueno, ni abuztuan egon nintzen konsillarien zera batzarrean Madrilen ministroarekin PP erakutzezun oso margutasun falta eza eta hori, zeren gu proposatu genuen behintzat bai moratoria bat indarrean jartzeko zerari, kontratu dira hauteskunde pasata, espero dezagun. Eta beraz, azterketa hori eginen da. Eginen da. Eta beste ondorio praktikorik, hor liburuak, testu liburuak aipatzen ari dira. Hori da, eske ni badakit, hori, esaterako Aragoin, ni harreman honak ditut konsillarekin, eta claro, haiek uko egin diote lehendabizikoa liburu berri egiteari, eta pues agian frogak ez dituzte egin, claro, guk gure morrontzan gainean daukagula, zen justu aurreko gobernuak, pues hori, pues lontzeren aldekoa, PP baino aratagoa joateko prezidela. Eta orduan, claro, pues ez dala gauza bera, eta, bueno, lehendabizikoa, ze gertatzen den, datozen hauteskunde orokorretan, eta gero nola ezinizko izanen da, pues agian legintzaldi osoa behar izanen dugula lege berri on bat egiteko, baina behintzat suposten da Madrilgo gobernu berriak indarrean denboraz oso gaizki gabiltza, Jose Luis, beraz ikusten hori aski argi geratu zaigula. Testu liburuetan Euskal Herriaren kontzeptua, mapa, irudia onartuko du gobernu berriak? Bueno, onartuko du, ez? Onartzen du. Eguna eta gaua bezala, guretzako zera naturala da, eta, bueno, ez da baidan ez dagoela. Beste entzule baten galdera, helarazi didate, beste ohartxo bat. Aurreskolek sartu behar dute, Nafar gobernuaren pean, Iruñeko aurreskolak hor sartu beharko lirateke? Bueno, hori akordioten agertzen da, ez? Guretzako aurreskola dela ezitzailea, ez da gizarte ongizateko eremu bat, horrek ez du erran nahi, elkarrekin lanik ez dugula egingo, baina bai, hori sartu behar dela hezkuntza sisteman. Beste kontu bat. Nafarroako gobernuaren gandik jasotzen duten diruari dagokionez, portzentualki, itunpeko ikastetxe kontzertatuek alegia, publikoek baino murrizketa txikiagoa pairatu dute azken urteotan. Horrek atzera bueltarik izanen aldo, zer egiteko asmoa duzu? Hori ez da pairatzea. Bai, ez da pairatzea, hori da gozatzea murrizketa txikiagoa. Bai, ez gurea argi dago, hori, zera kontzertatua publikoaren osagarria dela, gobernu honek publikoaren aldeko apostu egin du, baina ez da bakarrik osagarria, baizik eta gero bere baitako funtzionamenduan, pues hainbat norma edori bete behar dituztela, hau da, zure nahi baduzu, zure ikastetxea jaunda jabe izatea, eta senyor dorka ikutxillo, pues vale, ez kontzertatu eta hor nahiko ongi gontzara. Galdera bat izan daiteke, gertatuko den, segregatzen duten ikastetxeekin. Badagoela ja foru lege bat, foral bat, non hori debekatzen duela, orduan egingo duenak ezin du kontzertatu Nafarroko gobernuarekin. Sare publikoarekin segituko dugu, azpiegitura arazo handi xamarrak daude, hor konparaziora Biurdana institutua daukagu, gainezka egitear, dagoeneko gainezka egin ez badu. Iruñerriko iparraldean institutu berria egiteko asmorik? Hori latza da, baina ez da, problema edo arazo nagusia, eta gainera espreski akordioetan agertzen dira 6 ikastetxe,
Biurdana barne, eta horre ingo beharko diogu, eta ni, klaro, horrek suposatzen du dirutza. Eta ni, pues, hori, zain nago, aurrekontua prestatzen ez tripartituarena, bilera jarraipen bilera egiteko, nik errateko zenbakietan, zenbat balio du horrek, zenbat balio du OP hori eskaintza, enpleguaren eskaintza egiteak, ez bakarrik aurreko gobernuak, 154 lanpostu, zen ziudazki, 200 baino gehiago. Gero sartuko gara onerretan, eta datu zehatz hori interesatzen zait, 200-dik gora diozu, baina Biordanari dagokionez, orduan, asmorik bai aurrekontuan sartzeko, aukera institutu berria egiteko, ni bai, eta nik jarriko, gutxienez 6 zentro horretan, lehentasuna ezberdina dela, Demagun Castejon ikastetxea, hori DBH indarrean jartzeko, aurrekoia parlamentuak erabaki zuela, pues hori zinezkoa dela jarraitza zego moduan, niego naiz eta arrazoia ematen diet, eta badagoela pues beste lehentasun bat esaterako Bustintxuri, kasu honetan. Bustintxuri, baina karo, horrek zenbakietan milioiak direla, eta onartu behar dutela aurrekontuetan sartzeko, eta lehentasuna markatu behar dituzte. Dena dela, Biordanan gainezka egin dute institutuan, Donibane institutuan solairu bat hartu zuten, eta hortik oharra helarazi digute Biordanatik esanez, orain hezkuntza departamentuak solairu horren eren bat kendu diela, atzera bueltan. Pues nik datu hori ez du menperatzen. Bueno, pues hortxe utziko dugu kontua, eta horrela eginen dugu denboraldetik Larri Baikabiltza. Aipatzen ari zinen lan eskaintza publikoa edo OPA aurreko gobernua, Bartzinaren gobernuak 134 plaza iragarri zituen, orain PPko gobernuak hauteskundeetatik gertu, esan du ratioa murrizteko aukera badagoela, erreposizio da erretiratzen diren irakasleen ordezkapena 100% egiten aldela, hori guztia aintzat kalitatearekin lotuta ez dagoela hori, plantilleen finkontasuna, eta justu oain baditugu iaia 1.600 kontratatuak eta 500 piko interino. Horrek ez du bermatzen plantilla bat urte batetik bestera programazio bat egiteko, ez dakit, aukera gutxiago izango dutela. Horrek, dirutan ez da hainbeste, zen azken finean, lanpostu hori kontratatu behar dira, ez da berdina. Badaukagu beste problema bat, beste arazo bat, nik uste dut dela bat ikustu dela, esaterako interinoak kainaren 30ean bukatzen dela kontratua, eta oporrik ez. Bueno, eta beraz, 200 gora plaza? Nik zenbakiak eskainiko dizkiot gobernukoa eta jarraipen batzordari, eta bai... Zure eskaera 200 gora plaza izatea. Beste gauza bat ditzake, eta hori sindikatuekin ez da baitu behar dugula, zer egiten dugun, zeren oso egoerak ez dakilarrian egon gara. Ateratzen ez baitugu, kaltetu pilo dira. Eta ateratzen baitugu, hori, estatu osotik, etorriko direla. Dei efektua, efektu llamada, eta gero horiek alde egiten dute, eta komplikatua da, eta epeka izan daiteke kontua, bikoipetan edo horrelako zerbait ere. Horiekin ez da baidatuko dugula, berze proposamena ekartzen duten. Bueno, denboraldetik oso gaizki gabiltza, unibertsitateak oraindik ez ditugu aipatu, nupen ikasturte hasieran, gobernu osoa egon zen, upez diren... Nik uste oso argi izan dela, keinu hori, azken finean, bertze unibertsitatean, lehendakaria eta biok egon ginen ofizialki, gero beste batzu egon ziren parlamentarioa eta baina gure apostua da publikoan aldekoa, eta pozik egon ginateke, hori ez, elkarlanean aritzen baldin badira bi unibertsitateak, asko sobeto. Keinu simbolikoaz arago, galdera klasiko bat, medikuntza fakultaterik bai? Lehendakariak errantzun, aztertzen ari garela, baina elkarrekin, guk ezin dugu inposatu hori. Eta beste galdera bat, beste asmo bat aipatu izan dena, zenbait fakultate hiriaren erdira ekartzea, eta hor badaude zenbait eraikin aproposak izan daitezkeenak. Horretarako baita ere implikatua dago horretan, Iruñeko udala, eta nik uste du justu gaur elkartuko direla lehendakaria eta Iruñeko alkatea. Hemen utzi beharko dugu elkarrizketa, tamalez, ez du talarri iritsi gara, beraz, beste batean etorri beharko duzu. Jose Luis Mendoza, Nafarroko gobernuko hezkuntza kontseilari berri, mila esker gurera hurbiltzeagatik eta ongi.